Iritsi dira berriz ere udako oporrak. Eta gu berriz ere, lanean. Lasai izeba. Uda amaitu eta jendea lanera itzuliko da. Orduan hartuko ditugu guk oporrak. Zer remedio? Aizu, ostatu badaukagu udan lanera. Pilartxo, lanbidea aukeratzean ondo pentsatu behar da. Ondo pentsatu eta seguruenik ez nintzen zurekin ezkonduko. Hau da nire emazte maitea. Eta nire izeba. Ai, utzi bakean. Ea, fundamentu pixka bat. Ramon, Esan, sukaldean dena ondo dago? bai, lehen ere esan dizut. Labea ere bai? Bai, matxura txiki bat zuen, baina goizean konpondu dut. Ikusten, dena ondo. Eta sarrerako bonbila? Aldatuta. Ados. Eta... Lastana, lasai, egin behartzen lana egin dut, primerako uda pasako dugu. Ea, ala den bai. Begira, badator lehenbiziko autoa. Tira ba, orain bai. Hasi da ofizialki udako denboraldia. Prest, bikote? Bat, bi, eta hiru.